Heisenbergen ziurtasun ezaren printzipioa, edo beste batean esan da ziurgabetasunaren printzipioa aztertuko dugu hemen. Hemen izango dugun helburua izango da era intuitibo batean aztertzea Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa. Gero izango dugu denbora beste atal batzuetan hau gauza bera kuantitatiboki aztertzeko eta hementxe dagokien frogak egiteko. Izatez azpimarragarria dana da Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa erabat erlazionatu dagoela partikulak duen izaera uinaren izaerarekin dagoela. Eta hortaz gain, partikularen uin funtzioak duen interpretazio estatistikoarekin. Bai, adibidez, azter dezagun hementxe daukagun uinaren lehenengo adibidea. Agian adibideak sinplena izan daiteken uin harmonikoa, non uin harmonikoa hau izango litzateke uin funtzioa posizioaren funtzioan adierazita. Eta hemen ikusten dugun bezala, uin honek duen uin luzera konstantea da. Amplituda ez da aldatzen eta uin luzera konstantea dugu. Uin luzera konstantea bada, uin horrekin lotutako K uin zenbakia, bipi zati lambda, baita konstante izango dugu, eta D probabilarekin lotutako partikulari dagokion momentua P hori, H zati lambda azken finean izango dana, baita konstantea dukagu. Beraz, partikula deskribatzeko daukagun uina hau izan da, partikularen momentua derrigorrez zehaztua egon behar du, eta horri dagokion ziurgabetasuna edo nolabait momentuaren ziurgabetasuna derrigorrez 0 izan beharko genuke. Hori momentuari dagokionez. Eta ze gertatzen da posizioarekin? Bueno, uin funtzioa, hau izan da, uin harmonikoa izan da, ordan uin lau baten bidez adierazgen ezaken. Beraz, alako amplitudea bider eber I K X izango genuke, non ametxagertzen den K hori, uin zenbakia izango genuke. Orduan, uin funtzio hau izan da, honekin lotutako dentsitate probabilitatea, izango genuken uin funtzioaren modularen karratua, eta hori dugu berdin, haren modularen karratua, konstante bat dugu. Hau da, irudikatzen badugu dentsitate probabilitatea X-en funtzioan, daukaguna da, konstante bat. Hau da, edozein puntu batean, partikula aurkitzeko probabilitatea berdina da. Beraz, hau da, eduki ezakegun ziurgabetasunik handiena. Ez dakigu non dagoen partikula. Beraz, honekin lotutako posizioaren lotutako ziurgabetasuna derrigorrez infinitua izan beharko genuken. Beraz, adibide honetan, bai posible izan dugula momentua erabat zehaztea, baina aldiz uin funtzioa, partikulen uin funtzioa hau izan da, partikulen posizioa erabat zehaztu gabe daukagu. Bueno, hau da lehenengo adibide honetan gertatzen dana. Zer da lortu behar duguna, zer da uki behar duguna, partikularen posizioen ziurgabetasuna infinitua ez baduguna izan. Horretarako lortu behar duguna da, partikulari dagokion uin funtzioa lokalizatuagoa izatea. Adibidez, hau izan daiteke horren adibide bat. Beraz, partikulari dagokion uin funtzioa hau izan da, non, hemetik aurrera dagoen uin funtzioa erabat arbuiagarri izan da, beraz, uin funtzioa 0 indiferentea dugu, hemen daukagun delta X tarte horretan. Orduan, honi dagokion funtzioa hau izan da, honi dagokion posizioaren ziurgabetasuna, ja, infinitua ez da izango, eta honi dagokion balioa, beraz, tarte hau izan daitekela esan genezaken. Zenbatekoa den hori, ez da kasu honetan interesatzen zaiguna. Beraz, baina argi dago infinitua ez da. Balio bat izango duela eta gutxi gora bere balioa hementxe dagoen tarte honen bidez adieraz dezakegu. Baina zer da behar duguna halako uin funtzio bat izateko? Argi dago, kasu honetan daukagun uin luzerak ez dira konstante izango. Hau ez da uin harmoniko bat bakarra. Non uin luzera zehaztua dagoena, ez. Hementxe dagoen uin funtzio bat izateko, beharko genuken halako uin luzera diferentea duten uin harmoniko hauen batura den bidez adieraz genezaken. Beraz, kasu honetan, hementxe dauzkagun uin hauek daukaten uin luzerak diferenteak dira. Hau da lambda bat, hau izango litzateke lambda bi, hau dugu lambda hiru, eta horrela guztiekin. Orduan, uin luzerak diferenteak badira, berriro goian esan dugun bezala, hauekin lotutako uin zenbakia ere diferente izango da, eta zer esanik ez,
de Broglieren bidez uin bakoitzari edo uin luzera bakoitzari dagokion partikularen momentua ero baita diferentea izango genuken. Beraz, uin bakoitzarekin lotutako momentuak diferenteak izango genuken. Landa birekin P2 izango genuken lotuta, landa irurekin P3 izango genuken lotuta. Orduan, era honetan deskribatzen dugun partikularen uin funtzio bat izan da eta momentuan urtuzkero, lortu genezaken alako P1 edo P2 edo balio diferenteak lortu ditzakegu. Horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi du, kasu honetan, partikular momentua, behintzat argi dago, zehaztuta ez litzatekela egongo. Beraz, kasu honetan daukagun peren ziurgabetasuna ez da 0 izango. Peren ziurgabetasuna 0-ren diferentea izango genuken. Peren ziurgabetasuna 0-ren diferentea izango genuken. X-en ziurgabetasuna baita 0-ren diferentea izango genuken. Eta hori da, ohiko normala den adibide batean gertatzen dana. Normalean, ez posizioaren ziurgabetasuna, ez posizioa ez da goten zehaztuta, ez da momentua ere. Baina bi kantitate hauek, posizioaren ziurgabetasuna eta momentuaren ziurgabetasuna, ez dira erabat independenteak. Hauek artean badago erlazio bat. Eta erlazio ondorengoa da. Momentuarekin lotutako ziurgabetasuna eta posizioarekin lotutako ziurgabetasuna bien arteko biderkadura izan behar du berdin, handiago berdin, h barra zati bi. Eta hauxe da horren ezaguna den Heisenbergen ziurgabetasunaren printzipioa. Eta honek zer esaten du? Honen ondorioz, ezinezkoa da partikularen gaineko egindako momentuen eta posizioen neurketak, aldi berean egindako neurketak nahi dugun zehaztasunarekin neurtu. Hori da honek duen ondorioa. Ziurgabetasunaren arteko, peren ziurgabetasunaren eta posizioen ziurgabetasunaren arteko biderkadurak izan behar handiago berdin h barra bi. Hau nondik atera dezakegu? Hau ateratzeko, horren froga egiteko, azken finean, honetarako ezinbestekoa dugu daukagun uinan izaera dugula, eta beste edozen uin bat garatu dezakegula uin harmonikoen batura bezala, eta hori egiteko daukagun estrategia edo tresneria oso ezaguna dana uinen kasuetan, Fourierren garapena deitzen da. Baina horretarako izango dugu denbora eta izango dugu denbora Fourierren garapenari buruz hitz egiteko ere. Eta Fourierren garapenaren bitartez, hemekoa ulertu egin dezakegu. Baina mentxe, berriro esaten duguna, gure helburua da era kualitatibo batean aztertzea, era kualitatibo batean aurkeztea Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa, era zuzenean partikularen uinan izaerarekin lotuta dagoena, eta aldi berean baita uin funtzioak duen interpretazio estatistikoarekin, eta hori eginezkero, ateratzen duguna da, X eta P magnitude nolabait akoplatuak direla, eta aldi berean ezin ditugu nahi dugun bezain zehaztasunarekin bi magnitude horiek neurtu. X eta P dira dauden akoplatuak dauden magnitude bakarra? Ez. Badaude, hainbat beste magnitude batzuk, baita akoplatuak daudenak, adibidez, partikularen energia eta denbora. Eta energiaren ziurgabetasuna, bider denboraren ziurgabetasuna baita, ezin dugun nahi dugun bezain zehaztasunarekin neurtu, eta arteko ziurgabetasunen arteko biderkaurak baita dira h barra zati bi handiagoak edo berdin. Hau da beste, Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioen beste magnituek betetzen duten beste erlazioak. Eta daude, ez dira bakarrak ere, agian ezagunak direnak, ezagunena hause dugu, gero hause baita dugu ezanak, eta beste magnitude akoplatuak daude ere, Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa betetzen dutenak. Baina, hauen frogapenerako eta hori izango dugu hastia eta geroago aztertuko dugu. Oraingoz, momentuz, gora ezagun zein den hauen adierazpena eta izatez honek dituen ondorioak.